handia dugu, gaur estatzen dugu San Pedro, gure patroia, eta San Pedrorekin otez egiten dugu Eliza Moziaren alde. Eta nahi dugu, onartu San Pedro bezala guk ere baditugula gure hankatxak, gure oztopoak. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En aquellos días, el rey Herodes se puso a perseguir a algunos miembros de la Iglesia. Hizo pasar a cuchillo a Santiago, hermano de Juan. Al ver que esto agradaba a los judíos, decidió detener a Pedro. Era la semana de Pascua. Mandó prenderlo y meterlo en la cárcel, encargando de su custodia 4 piquetes de 4 soldados cada uno. Tenía intención de presentarlo al pueblo pasadas las fiestas de Pascua. Mientras Pedro estaba en la cárcel bien custodiado, la Iglesia oraba insistentemente a Dios por él. La noche antes de que lo sacara Herodes, estaba Pedro durmiendo entre 2 soldados, atado con cadenas. Los centinelas hacían guardia a la puerta de la cárcel. De repente se presentó el ángel del Señor y se iluminó la cena. Tocó a Pedro en el hombro, lo despertó y le dijo: «Date prisa, levántate». Las cadenas se le cayeron de las manos y el ángel añadió: «Ponte el cinturón y las sandalias». Obedeció y el ángel le dijo: «Échate el manto y sígueme». Pedro salió detrás creyendo que lo que hacía el ángel era una visión y no realidad. Atravesaron la primera y la segunda guardia, llegaron al portón de hierro que daba a la calle y se abrió solo.
Salieron y al final de la calle se marchó el ángel. Pedro recapacitó y dijo: pues era verdad, el Señor ha enviado a su ángel para librarme de las manos de Herodes y de la expectación de los judíos. Palabra de Dios. El Señor me libró de todas mis ansias. Bendigo al Señor en todo momento, su alabanza está siempre en mi boca. Mi alma se gloria en el Señor, que los humildes lo escuchen y se alegren. Proclamad conmigo la grandeza del Señor, ensalcemos juntos su nombre. Yo consulté al Señor y me respondió, me libró de todas mis ansias. Contempladlo y quedaréis radiantes, vuestro rostro no se avergonzará. Si el afligido invoca al Señor, Él lo escucha y lo salva de sus angustias. El ángel del Señor acampa en torno a sus fieles y los protege. Gustad y ved qué bueno es el Señor, dichoso el que se acoge a Él. San Pablo, apóstoloak, Timoteori. Anaia maite, nire ogona isurtzeko zoria nago ni, nekeak laizker egingo du. Burruka ona egin dut, ibilaldia bukatu dut, gorde dut sinismena. Orain, prestaturik dago niretzat zuzentasunaren koroia, jaunak epaile zuzenak egun hartan emango didana. Ez ordea niri bakarrik, baita haren etorrera maite duten guztiei ere. Zatozkit lehen baiten. Jauna nire handen nuen eta bera indartu ninduen. Berriona osoan nire bidez zabaltzen eta herri guztiek entzun zezaten. Berak atera ninduen leioaren ahotik. Jauna, aterako nahu berriz ere naiz gaiz guztietatik. Salbatuko nahu eta bere zenu erregura eramando. Berari aintza, gizaldi, amen. Jauna, esana. Aldi hartan, Jesuse, Filipoko Zesarea aldera etorri zen. Honela galdetu ziren bere ikasleei. Gizonaren zenean hor, dela girotetea. Eta haiek, batzuek, Joan bataiatzailean dela beste batzuek, Elias beste, Jeremias edo profetaren bat. Jesusek orduan, eta zuek, norma izena diozue. Eta Simon Pedro erantzun zion, zu Mesias zera, jangoikoa biziaren zeina.
Jesusek orduan, zorionikoa Simon, Jonasen semea. Ez arabe, ez odole, ez bai bizu, adierazi doizurik. Zeruan dagoen, nire aita baizik. Eta horra nimezan, zu harria zera. Harri horrein gainean eraikiko dut nik nire izan. Eta heriotzaren indarra ez zaizkio nagusituko. Zuri emango dizkizu zeruetako erreinuaren bizitza. Eta zu lurrean lotua, zeruetan ere lotua izango da. Eta zu lurrean askatua, zeruetan ere askatua. Jaunak ezanak, Kristauen bizitza da aulki bat bezala. Aulki bat zer behar dugu? Pues lau hanka, bai? Dugu lau hanka. Ongi eseritzeko lau hanka behar dugu. Pues gauza berbera Kristau bizitzarekin. Lau hanka behar ditugu. Hanka bat faltatzen bada, pues gaizki, eseriko gara, eroriko gara. Lehenbiziko hanka da Jesucristorekin harremana, laguntasuna Jesucristorekin. Otoiz egin, bererekin hitz egin. Horregatik, ze garrantzitsua den pixka bat, 20 minutu bat egunero, pues Jesucristorekin zoaz. Eta gero, bigarren hanka, gu Jesucristoren lagunak izan nahi bat dugu, pues, berarekin egon. Eta non dago Jesucristo gaur? Peru, non dago Jesucristo gaur? Nola ez? Zuzer egin zenun, orain dela hilabete bat. Jaunartu bai, non dago Jesucristo? Hemen. Horregatik bigarren hanka, meza. Igandero. 20 astean behin Jesucristorekin fisikoki egon. Bai? Hirugarren hanka. Nik oraindik ez ezagutu zen zaituztet ongi, zuek perfektuak zarete. Bai? Edo, baditugu gure akatsa. Bai? Horregatik, hirugarren hanka, konfesioa. Una vez al año, una vez al año. ¿Verdad? Por eso, la tercera pata, la confesión. Primera pata, oración. Segunda, la misa. Tercera, confesión. Laugarren eta azken hanka, Jesucristo dago Eukaristia, nino ere beste personengan dago. Bereziki behar zuengan. Laugarren hanka, karitatea. Bestei lagundu. Handugu kartel bat. Eta badago behartsu bat, eta atzean Jesucristo. Bai? Pues hori da. Gaur, Kristo izateko lau gauza bakar. Otoiza, meza, konfesioa eta karitatea beste lagundu. Baina, aurki hau, ona da esatzeko. Ez du bizkarraldea, Hau, zer behar dugu? Pues bizkarralde bat. Respaldo. Eta zein da respaldoa bizkarraldea? Eliza. San Pedro, lehenbiziko santua, ez da bakarrik, San Pedro, atzoko personai bat, agizman bazen, ez. San Pedro hitz egin digu Elizari buruz. Eta guk bakarrik ezin dugu Kristo bat izan. Guk behar dugu komunitate bat, parrokia, elkartea. Guk ekipo bat, talde bat egin behar dugu.
ezin dute partidua irabazi. Behar dute laguntza, behar dute taldean. Guk ere, hemen bete du, talde bat egin behar dugu. Guk ere, elkartasuna behar dugu. Komunio bat. Egin dezagun parrokia. Batak besteari kezkatu. Ez ibili bakarrik. Ez ibili frankotiratore bezala. Egin dezagun komunio bat. Eta hori da gaur ospatzen duguna. San Pedro da Eliza. Eta behar dugu Eliza. Bai hemen, bai Eliza universala. Orain zutik, esanen dugu, sinisten dugula Eliza. Sinisten duzuen dagoiko ari guztietuna, zeruta burren egitea. Sinisten dugu. Sinisten duzuen Jesu Kristo, gugatik hil eta piztu egin zena. Sinisten dugu. Eliza katolikoa, betiko bizitza, konfidantza zeriogun jaunari gure eskaria, bendabizi Elizaren alde. Gure ikasantuaren alde, hori izan du? Tiburon, hori izan du? Leon. Bai, bere asun alde. Eska bezaiogun jaunari, Venezuelande, orain badaude beste desagertuak, hango hilagoak zaudituen alde, gaurko kolekta, Caritasi emango diogu, Venezuela laguntzeko. Eska bezaiogun jaunari, atzo Nafarroan ordenatu zuten 3 apez zaino diago. Hemen dugu Miguel, hau da bere lehenbiziko meza, diakono bezala, gero. Solastuko da. Eska ezagun bokazionalde, bai apezarako eta bai ere ezkontzarako. Eska bezaiogun jaunari, eta zenbat jende gure frutuak ospatu zuten beteluko jaiak. Eska ezagun Miguel Iguarte, Guadalupe Goikoetxea, Miguel Batiola, Maria Cruz Estanga, Manuel Estanga eta bere emaztea Maria Arrizubieta. Eska bezaiogun jaunari, hau dena eskatzen ditugu Jesucristoren bitartez. Amen. Amen.
Zutik, gure otoizituko da izen oso bezala. Zenideok egin dezagun otoiz guzti batean Eliza osoaren oparia, hangoikoari eskaintzerakoan. Zura posten otoiz izan dezala dugu zauna, ekarri izan emaitzak eta gain gaitzara zuen goko, sakrifizio eskaintzekoan. Jesucristoren bitartez. Jauna zurekin. Pedro eta Pablo, zura apostolu santuek, ozen betetzen baitaituztezuk alamairik, Pedro Federean lehenengo etorria izan zen, eta Pablo Federeraren argitzailea. Batak, Israelgo batak bilduz, hasierako Elizaren eraikitzea izan zen. Besteak, gentili zeuneako behian egin zien maisua eta ikastea. Biek, nork beribidetik, Kristoren familia bakarra bindu zuten, eta orain biek, uste berean bat eginik, gure gorespenak hartzen dituzte. Horregatik santu zaingero guztiekin batean goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Berak saldu zutenean eta bere gogoztu zerazekoan, hobi hartuta eskerrak emanez, zatituzun eta bere ikasle eman zien esanez. Artzazu eta guztio kontaki, hau nire gorputzak zuen zaretan godena. Beran joan alizan hartu bigarriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, arrazazu eta guztio kontaki, hau nire odolaren kalizata, itunberri eta betikoaren odola, zuen zateko askoren
aldarean zure zerbitzeari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza todo hartzaitiko Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osoa lehen gure ita santuarekin, Florentzio, gure gotzaiarekin eta egin zizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, iziko itxaronean, bandiren gure sentideak. Egingo arte, Guadalupe Goitotxea, Miguel Guardiola, Maria Cruz Estanda, Manu Estanda, eta bere emaztea, Maria Zubieta, baita ere, parrokianako parroko izanak guztiak, izan diren guztiak. Arizatutanak zeure aurrean apitan. Errugizak izkizuaren buruzio betiko bizitza iritsi ezagun. Angoikoaren Ana Mariarekin edo Arzuarekin. Haren senar prozesandoarekin. Apostolo Santuekin. San Pedro gure erriko zeindarirekin. Eta gizarte guztietan zure bezide izan diren santuekin. Egin batean gore zaitan. Jesucristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenkat, zure iraikak, etortzekonek, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitzak guztira, izan dituztera. Salvatore gure gutxierik jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Zeruena, Santu izanaren
hemen familikoaren bildotxa ona munduko pekatuak entzen duen azoriontsuak jaunaren maila deituak. Jaunani ez nahi zuen desean eskartzeko, eta zuiz bat eta esan. egin dezagun fotoz. Sakramentunen bidez indarretu gaituzko zauna, emanuzu lehenengo kristauanak zera bizitzean izan. Obia zitzean eta postuenak asketan zintzero ez, bihotz bat harima bat izan gaitezen zure baitasunak sendetu. Jesukristoren bitartez, pasan, festa oso osonak, eta hori lortzeko jaunaren bere inkatuzioa. Jauna zurekin